6 hilabete eskaz hintzen ditun Eibarren, baina oso demoraldi ona, gustura geratu zinen, ez? Edo zero itzapen? Bai, oso ona, ez? Ni oroitzapen onak dauzkatez, hor 6 hilabete horietaz, eta bueno, Pousorekin egon nintzen, eta bueno, Sestaun ibilitako hori, Sestaun ere, eta bueno, oso pozik egon nintzen. Familia bat bezala ginen, hor jaten genuen, literetan eta dena hor egoten ginen, eta bueno, posik ez. Eta taldekideekin, orduan ze taldekide, ze jokalarirekin koinziditu zenun, garaietan? Hombre, orain lehenengo mailan daudenak, ez nahi gogoratzen, baina, bueno, Ainibar oraindik dagoan, da orain da kapitaina, eta, bueno, dago Ibon Larrazabal orain Sestaun dagona, Javi Martinezen anaiarekin baita, eta, bueno, hori da. Zure ibilbidean, Eibar, hori ez, inflexio puntu bat bezala izan zen, ez? Nolabaiteko eskaparate bat edo, ez? Bai, ni bigarren B-mailatik atera nintzen, eta Eibarrera joan nintzen hor 6 hilabetetan, baina, bueno, ni espero nuen hor urte batez egotea, eta, bueno, gero Atletikek fitxatu zintun? Hori da, gauzak ondo egin ditun, eta, bueno, Joakinek deitu zidan hor abenduan, ez? Pousoren lana ere garrantzitsua izango zen, ez? Sestaun alkarrekin egon zinaten, berak ezautze zintun. Bai, Pouso niri konfidantza asko eman zidan, bai Sestaun eta bai Eibarren baita, eta, bueno, niretzako da oso entrenatzaile ona eta importantea, ez?